Lehenengo ezin dute gogoratu. Beitu nire osaba, Javi Etxebarria zan portero bat, atletikeko porteroa zan. Eta ni oso txikien nintzela, bera atletizegaz Europan jokatzen zeuela, ekarte osten beti beste taldeko kamisetaren bat edo zehosar. Eta etorten zan etxera, eta bera solteru esan da nire amaren bikie. Eta nire amagaz, bizi zan gugaz. Etorten zan, askotan loiten zeuen gure etxien, eta horrek diez uste lehenengo oroitzapenak, bera atletiko portero esala, Iribarren suplenti esan, baina landa be, Iribarra zein beste viaje egiten zeuen. Beitu, UEFako txapelketa bat, nire aikegaz joan nintzela, zen bat urte, nik 11 urte nebazala edola, izango zen, bai, bosgarren, gogoratzen zala, EGB-ko edo lehengo EGB-ko, bosgarren mailan joan nintzen, Upjes dotzaren kontra kanporaketa bat UEFakoa. Oindala urte batzuk. Entrenadorea bitu nik debilidadea dekot Ernesto Aitik. Naiz da oingoa izen eta oso, igual behar bada lagune dalako bai, Ernesto gaz dekot harreman oso polite da asko aprezitan da, oso mutil zintzoa eta oso normala. Eta bitu, jokalariek, gatza da bat esatie. Baina esangot gauza bat arrarue. Bitu, niri guztietan jatan txurruka. Txurruka zen jokalari bat, zue gaztik zari eta ez duzu gogoratuko, baina 70. hamarkadakoa Sportingetik etorri zana. Eta guztietan jatan zelan jokatzen zeuen. Bidaiaren bat, politiena, nik gogoratzen dut, erreza esati tokebiatan Old Traffordena egitea. Eta Old Traffordrekoa izan zen oso berezi. Oso berezi, Bobby Charltonegaz partidu ikustie, 8.000 pertsona, gero irabazi gendun moduen, oso jente gaztiegaz, oso hori, behar bada hori bai. Beitu, Aletize da, gatza da esaldi baten esatea, baina Aletize da gure arima, Euskal Herriaren arima, gu gara garenok. Ez tekizu zi importantea da nortik zoazenien, esatie Euskal Herria ordezkatzen dugu lez, edanok Euskaldunekara, zuzendaritza batzakoek, jokalariziek, zelaien dauzenak, bazkideak, zuk ikuste oso beste talde batzun tribunak eta ikuste oso jentie hori, Katarrekoak, guntanakara bertokoak Euskaldunek, eta nik usteot bere printzipioak gu garena onartu eta garenagaz jokatzea hori da herrigintza bat, Euskal Herria zer dan adieraztea mundu osoari. Beitu, hori paseo jata, inoz, ezin dut esan, ze pertsona ospetsue da, baina bera horiokoa da, eta errealtzalea, eta bera arraunean ibili da urtetan, oso arraunzalea, horiotarra, eta berak esatu ezten arrealzali ezala tala, ez da oso futboleroa, baina dude barik Atletiz eta Realen artien horiokoa zala da, nik esan dut bitu, horioko bateri zelan ze erreza dan espliketia hori joan bakizu, horiotarra bakarrik arraunekin dabiela bere traineruan, ezan etzon, zer da trainerua zuretzako horiokoa? Bada, gure herriaren ordezkapena. Eta esan dut, bitu, hain zuzen hori da atletizena dara. Zuek horiotarrak danak atletizaliek izan bizari.